Egunon. Egunon, denoi, Eta Nerea Melgoza sailburuaren izenean, gerotxo etorriko da bera, orain ezin izan da hasiera hontan egon, baina gerotxo etorriko da eta hitz egingo du. Baita ere gizarte politiketako sailburu ordetzako taldearen izenean, eta nola ez, behatokiaren izenean, ongi etorriak guztiak. Eta benetan eskerrak eman nahi dizkizuet, zuen interesagaitik eta parte hartzeko prest egoteagaitik. Eta bereziki, nola ez, egiten dezuten lanagaitik. Egunero egiten dezuten lanagaitik, nahi ez diren bakardade horiek ekiditzen eta aurre egiten, ez? Vuestro trabajo para responder al hau da nahi ez diren bakardade aurre egiteko lana, estrategiak eta proiektuekin oinarritzen dira eta martxan daude horietako batzuk ekimen batzuk aipatuko ditut, gero ezagutuko ditugunak sakonago. Baina pixka bat gure burua ukatzeko uste dut interesgarria dela esaldi pare bat ematea. Araba apunto. Arabako Foru Aldundiaren ekimen bada. Estrategia kolektibo bat bultzatzeko, adineko pertsonen naigabeko bakardaderi lankidetzan eta tokian bertan aurre egiteko. Ariak, bakardadeen aurreko Gipuzkoako estrategia, Gipuzkoako Foru Aldundiaren adin berri fundazioak bultzatuta. Pertsona guztiek bakardade egoeratan gaitasun eta baliabide pertsonal gehiago izan ditzaten. Bartzelonako udalak ere aspalite garatzen duen estrategia bakardadeen erronkari aurre egiteko bere aniztasun osoa. Eta, adibidez, Bizkaiko Foru Aldundiaren etxetik bezalako ekimenak etxean jarraitzea eta mendekotasuna duten pertsonen eta haien zaintzaileen bizikalitatea hobetzea bilatzen duena. Eta baita ere, ingurune horretatik bakardadea ere lantzen dute. Eusko Jaurlaritzatik nahigabeko bakardadeen esku hartzea landu dugu ere agenda nagusia. Adinekoekin elkarlaneko gobernantza publiko sozialeko gune bat da, beste bakardadei heldu diena. Eta baita ere, Euskadi lagunkoia sustraietatik. Euskadiko udalek sailarekin batera bultzatzen dituzten adinekoekin lagunkoiak diren hirien programa bultzatzeko. Eta gogoratu, gainera, Euskadi lagunkoiaren hamarkada bete zenean, berariaz erakusketa ibiltari bajarri genuela abian, bakardaderen inguruan, eta baita ere hemen gida batzuk landu genituela bakardadeari aurre egiteko. Hainbat proiektutan gauzatzen da bakardadea eta zaurgarritasun funtzionala eta soziala detektatu eta jorratzeko, gizarte ekimena protagonista dela. Ejemplos de estos proyectos de iniciativa social. Eta horrelako egoerak detektatzeko eta esku hartzeko beste adibide batzuk hauek dira. Begirada adia, gizarte hauskortasun egoeran dauden adinekoi erantzun integratua, prebentiboa eta proaktiboa ematea proposatzen duena. Bizkaia saretu, bakardadearen prebentziorako eskola, ikuspegi komunitario batekin bakardadearen aurkako eragileen sare bat sortzea bultzatzen duena. Bakardadeak eskolak, Araba apuntoren barruan nahi ez den bakardaderen aurka borrokatzeko prebentzioaren ikuspegitik. Teknoadineko, hauskortasun egoerei eta nahi ez den bakardadeari erantzuteko estrategia proposatzen duena. Eta zilarrezko aria. Telefono bidezko doako laguntza zerbitzua nahi ez den bakardadean dauden adinekoentzat. Ikusiko duzuen bezala, ekimen ugari daude jadanik martxan, uste dut horrelako topaketa bat beharrezkoa zela elkar ezagutzeko eta ekimen batetik eta bestetik ikasteko eta Arantxak esan duena ere egia dela. Ekimen ugari daudela, udaletxetatik abian jarri direnak, bakoitzak bere espezifizitateekin, eta haiek oso hurbiletik ezagutzen baitute zein den bere udalerrietako egoera. Gizarte arazo garrantzitsu honekiko duzuen konpromisua eta dedikazioa. Zuei, hemen zaretonei, eta noski lanean bakoitza bere lekutikan dabiltzan guztiei. Experiencias que hoy tendremos
Esperientzia horiek behatuz webgunean eskuragarri egongo den mapa batean biltzen ari gara. Eta parte hartzera animatzen zaituztet. Behatokiko taldearekin harremanetan jarrita. Arantxa, Ainoa, behatuzeko web horria ezagutzen ez duzunontzat, egia esan oso horri interesgarria da. Eta gaurtik aurrera han jarriko ditugu ekimen guztiak. Eta sortuko diren berri guztiak ere bai. Ezagutuko duzue, segurenez, baina bazpare, behatuz gizarte zerbitzuen eremuan esku hartzen duen eragile guztien zerbitzura dagoen tresna da. Gizarte zerbitzuen euskal behatokia eta indartu egin dugu gainera legealdi honetan. Esperientziak aztertzeko, trukatzeko eta ikasteko tresna partekatua da. Esku hartzen, evidentzian eta etengabeko hobekuntzan oinarrituz politikak diseinatu eta ebaluatzeko. Con ese espíritu hemos planteado... Espiritu horrekin planteatu dugu eta eskaintzen dizuegu topaketa hau Antxek esan duen bezala, 200 pertsona inguru parte hartzen ari garen topaketa aurrez aurre eta online ere bai. Euskal gizarteak gai honi ematen dion garrantzia erakusten du nire ustez. Bakardadenei ezen, bakardaderen arloa. Gainera partekatu egiten duguna Europako batzordearekin eta bereziki Europako batzordearekin. Parte hartzera animatzen zaituztet. Usten dut, probetxagarria izateko, zuen ekarpenak ere ongi etorriak izango direla eta guztien artean ikasteko gaude eta aurrera pausoak ere emateko. Y os dejo ya con Elisabet. Usten zaituztet Elisabet Casabiancarekin. Elisabet Casabianca Europako Batasunako ikerketa zentro bateratuko kide da. Eta babes zientifikoa eman nahi die politika hauei. Gau hemen laburpen bat aurkeztuko digu bakardaderen aurkako ikerketa zentro bateraturen analisiaren gaurdainoko laburpen eta ondorio nagusiak. Elisabet, atsegin handia da zu hemen egotea, eskerrik asko hemen egoteagatik eta zure ekarpenagatik. Eskerrik asko guztiei.